Baina duda barik larriena, kasu honetan, segurtasun saila eta Jonan Fernández bera, Jaurlaritzaren arduradun gisa aritzen direla. Ez dira observatzaile neutroak, ez dira hirugarren inpartzialak, ez dira kanpoan dauden begirale akritiko edo objektiboak. Eusko Jaurlaritza erantzulea da. Segurtasun saila erantzulea da. Sailak du erantzukizuna, Inigo Kabakasi ertzaintzak egindako delituaren gainean. Bera du ardura eta horren aurrean pentsatzen dugu Fernandezek jokatzen duen papera eskulpatzailea dela. Salatu nahi dugu Fernandezek justizia jasotzeko itxaropena galdu dezaten eskatzen dienean Kabakas familiari, segurtasun sailaren arduren enkubridore gisa jarduten duela.